Kaixo, txoriene, eguerdion, ebentxe gabiz, egun berri bat, Zigoriturreta, Patrizia Biteli, bierrez da oso goxo, beti bezala, eta zigorrek tradizionala ekarri dauen arren, ni Mexiko aldera joango naz, eta eingo ditut batata erre batzuk beteak, da, bueno, Mexikoren nire interpretazioa. Vale, beraz ez da errez da tradizional bat, baina egia da guacamole aukiko dauela batetik, pico de gallo lan entxalada bat bai, eta gero babarrunakin eta aragisakin injakolako nasketa bat. Beraz, horrek danak, saporiak, aldozku, Mexikora gogoratu. Eta Mexikotik nora joango gara? Bueno, esan dako, atzo nik esan izuen, ez? Fuaren gainean, hau ateratzen dela, entrekota ingo dugu, entrekota piper beltzera da, tipikoa, entrekot ala pimienta garai batean asko egiten zen errezeta bat, eta gaur zueri ikarri zuet, eta lagungarri moduan lako patata frejitu batzuk ingo izkiot, eta bueno, mundu guztiari gustatzen zaioen errezeta horietako bat. Oso ondo, batek esaten daben bezala, hasiko algea. Batatei zuloak egin eta 55 minutuz laberatu 200 graduan. Bitxartian tipular egosiko eta gorritzen danean aragi xeatua gehitzuko, hori itzen danean tomatia, babarrun egosixak espezia mexikarrak eta 20 minutuz kozinauko sumotelian. Bitartian guakamolia itxeko aguakatiek zapaldu eta olixua, lima, gatza eta tipula gehitzu. Gorde ingou, gero entxala bat ingou tomatiakin eta tipulakin, olixua eta gatzakin, eta gero izango da batatak labetik ataratzea, erditxik mostia, aragixakin betetzea, eta gazta gainetik birrindu eta 5 minutuz gainerre. Guakamolia eta tomatiakin zerbitzatu eta barrura. Eta golaxe, berez, ontsa ingo duguna lehengo, labia baukau piztuta, eta ingo itxuguna da honek erre. Ze izango die batata erre batzuk. Orduan, honek erre, gero erretzerakoan, ingotza golan mosketa bat labanakin, barrutik ingo die, erre eta biguntxo oso ona, eta hori ingo gero ja bete gaztakin, aragixakin, eta danakin. Hemen ingen duen, batata gehienok ezagutzen duzu, boniatoa ere erderaz deitzen diotenan. Ego Ameriketatik edo erdialdeko Ameriketatik ekarri zuten baita ere, eta patatarekin aldenduta alderatuz patatarekin izango zen gozo ikutua daukala, ez? Hidrato pila dauzka, baina postreak egiteko ere balio digu, eta guk ingen duen berdina. Zuk ingo duzu moduan labean erre, bigun barrutik geratu erte, ireki eta ero gainetik estia bota eta esne gain arrotua, koiaraka da bat. Lagun batek, bera Sevillakoa da, eta berak itxen dauena da, beti, zabaldu, eta bere txian jogurrakin eta kanelakin jaten da. Beraz, aukera bat bada, nik hola sartuko ditut, hau da, ez olixuakin, ez gatzakin, eta ez bere hortan, eta holan, egisa da, balixo dozkula. Plater gazixak eiteko, eta nahi izan ez gero, osoa bebe. Eta egia da, guk hemen ohitura, normalean, jenteak erabiltzen du purean, ero inoiz ikusiko zenuten, frigituta ere jan aldira, patata frigitu batzuk izango bazien moduan, baina, gehien bat, Ego Ameriketan asko erabiltzen da, eta hor, era askotara prestatzen dituzte, potajeak egiteko, lagungarri moduan postuak eta izaten dituzte, batata erreak saltzen dituztela, frigituta jateko, labean erreta inaldugu, hainbat aukera, eta tartean esan dagoa, gozo gintzarako ere erabili aldu. Hor, gu Uruguaien egon ginenean, oso ohikoa zen, bertako asadoetan, txingarretan beti egoten zen, aragi pila bat parrilla gainean, eta iskinetan zituzten olako aluminio paperean bilduta batatak. Eta hori guarnizio moduan jartzen zuten beti aragiarekin. Eta holakoak, ero baita esaten duten aluminio bilduta baita txingarretan iskina batean gainean jarrita, pixkanak noizean bin buelta ematen zioten, eta hor, erretzen juten ziren, da gero hori lagungarri moduan izaten zen, jartzen zizuten patata fregitu batzuekin bezala, eta hori. Egia da guk, ez dauko horren besterako itura hemen, nahiz eta frutadenda batzuetan eta supermerkatuetan eta nahiko ohikoa dan, aurkitzea. Eta, interesgarria dan zerbait da, 1,70 ura dauka, patata baino C vitamina gehiago dauka, hor azukrea eta izatean kalori gehiago dauzka, patata batek baino kaloria gehiago dauzka, baina erabilpenak berdina dira. Nik patata tortilla egin izan dut, Patatarekin? 3-4 patatariko gero batata bat sartuta. Ze egia da, guk
Patri, legunean podcast bat entzuten ibili nintzen, eta azukrea ze barneratuta daukagun, ez? Eta hor hitz egiten zuen, erresuma batuan gertatu zen gauza bat. Bigarren mundu gerra baino lehenago, hor zenbaki batzuk atera zituzten, eta erresuma batuko pertsona bakoitzak egunean 80 gramo azukre jaten zituen. 80? 80 gramo azukre. Baina ez azukre txurisako jarakadaka, baizik eta elikagaiak azukrea zaukadenak. Ja, baina gozogintza asko erabiltzen zala, eta azukrea botata jate zuten jakietan eta hola. Ostras. 80 gramo pila bada. Bai, bada. Erresuma baturkera etortzen zen azukre gehiena itxasontziz kanpotik ekartzen zuten. Hor, bigarren mundu gerran, ze gertatu esan, horre submarino alemaniarrak ero, itxasontzi hauek urpeatu itxe zituzten, eta gabezi bat egon zanez, hor errazionamendua jarri zuen erresuma batuko gobernuak, ez? Eta pasaziran 268 gramo, zenbakiak grazien zian, 268 gramo astean pertsonako. Eta garai gogorrenetan 100 gramo astean pertsonako. Eta horrela hon zian... baina astean 100 gramo, astean. Pasazien egunetik, egunean 80 gramo hartzetik, astean 100 gramo pertsonako. Azkenean, horre gainera, gorputzian beba itxen da gorako adikzio bat, eta esaten da, azukria guztiak beba pia kostatzen daula, eta gorputzak itxotzura, erantzuna. Baina hori da, kontua da, hor gero zenbakiak atera zituzten, eta gure bizitzako lehen 2 urteetan jaten duguna, barrura sartzen duguna hori gure buruan geratzen dela, eta hor zenbaki batzuk atera zituzten, eta urte horietan ikusi zuten, aurren lodiera ero jetxin zala. Txantxarraketa baita diabetes motako gaixotasunak, jende hori heldua izan zanean, horiek txikitan hori pairatu zutenak gabezi, azukre gabeziak akotza artean, askoz kasu gutxiago zien diabetesanak, eta nahi gabe olako esperimentu bat atera zen, eta ez dira emaitzak olan 100% zehatza, baina gutxi gora ikusten zen onura bat jendearen osasunean, urte horietan azukreara ezalako egon. Eta gaur egun askotan esaten dugu, azukrea ez dela bakarrik guk kafesneari botatzen diegun azukrea ero bizkotxo batean, baizik eta egunerokotasunean zenbat eta zenbat gauzak daukaten azukrea, ziur, olako gazta askotan eta osagaietan irakurrita, azken aldean ero, maionezetan azukrea botatzen dute, opiletan danean, ogiak, mila gauza. Azkenean gazta batek eraman bidauena da, esnia, gatza, eta honek, erdez fermento laktikoa ditzen dana, esnea hartzitzeko erabiltzen dan, osagai bat, ez? Eta hori eraman biko zauen, azkenean. Gero, belarrak, espezia, zaporea ero nahi badio zuen eman, berezia bada, ketuinalda, ero hainbat eta hainbat gauza, baina, hor, zenbat eta zenbat gauzatan, berez 3 osagai egon beharko zirenak, hor gurina izaten da bat ere oso ohikoa dana, gurina berez bakarrik. Almidoiak bebai potoltzeko, eta horako gauza pila bat. Legunean ez ginen honitze egiten, ez da gizen presan, aurten Gabonetako errege opilak esnegain naturala izango du. Aurtengoa benetazkoa izango da. Eta zer izan da oin arteko orduan? Hobeto ez galdetzia, zigon. Horrela zenbat eta zenbat gauza. Hemen gaztak daukana, da, isa da kolorea badala bitxia ez, txedar gaztana, egoten die koloretakoak batzuk txurixak, eta beste batzuk larainak, batzuk koloretzailea eta botatzea artifiziala, beste batzuk naturala da, jaten duten belarragatik, guk hori Belgikan ezagutu genuen. Burdin asko daukalako. Hori da, inguru horretan urak zeukaten burni askokin juten ziren, da jaten zuten belarra horren ondorioz gazta larain jateatzen zen. Hori saldu ziguten, eta guk egia esanan bertan egon ginen, beraian ustiapena nola ekoizten zuten ikusten, eta ustiategian da. Eta egia da, olako txedar gazta bat edo laranja kolorekoa ikusten baduzue, onagoa da, gazta pusketa hartzea, osagaiak irakurtzea, eta zuek birrintzia gaurin dugun bezala, ze olako nahasketa asko izaten dira, lau gazta nahasketa eta. Eta horrek, laranja, horia, txuriska, aukitzen dituzte kolore desberdinak, eta horrek, kalitate aldetik normalian, ez die onenak izaten. Bai, prezioan nabaritzen du normalen baita ere. Gazta hon batek, normala moduan, prezio gehiago izango.
koloreak esan da, batatakin bukatzea aldera, kolore ezberdinetako daude. Daude txuria, gorriska, hemen gorriska dauko goikoa, horia, gero beste bat hola, iluna ere badaude, ezberdina daude, eta horren arabera antioxidatzaile gehiago ero gutxiago dauzkate, eta sasoia berez udazkena eta negua da. Egia da, besteak gauza asko bezala urte guztian zer dauzkagula hemen, baina bere sasoia horri zatea. Entzun daukat baita ere, bere landarea ere jan egiten dela. Erabiltzen dela landarea ere goiko patatan, hainbat erabilpenetan ere, erabil aldala, naiz eta guk hemen, ez daukagu ohiturarik ero. Ez daukagu ohiturarik ez. Hementxe, kasu honetan batatak izan bidie beteak, eta horako, Tex-Mex sukaldean, ez hau da, sukalde mexikarra eta estatu batuarra kombinatze dituen gastronomia horretan, badagolako chili con carne izeneko errezeta bat. Hori da, babarruna dira, horiek dira txiliak, nola da? Nola ditzen diet, frijoles. Frijoleak, hori da, babarrun beltzak horrek, egositxa etorten dienak, horako, janarixa Ego Ameriketatik eta etorten dien horrek dendak eta hortan saltza dituzten babarrun batzu dira, baina Gernikakoak, Tolosakoak edo Arabakoak erabilitxabe, ona segura geratzen dela. Beraz, behin, tipula, apurtxo bat olan erregositxa dauela, transparente edo, ara gisa. Nik kasunetan bakarrik botatzat, txalan ara gisa. Xeatua. Gatza eta pipero beltzapultzakin, apurtxo batekin, hau joango gara, gutxinaka kosinatzen. Hau, alezak nahi izan eskero aukera veganoa egitea, etxean daukan, soja testurizatu horrek ere balio digu, ez? Balio digu, hau egin biharko sana da soja hidratatu. Ero, bertan bota eta ero likidoa borta pila bat, ez? Ardo pila bat eta salda. Ardaua, tomatia, salda, eta gero azkenean horrek ez daukanez hainbeste zapore be. Ez, honetaz, itxegin inberduarako, alez aipatu dudan hontan, gero, atzo idatzi ziguten, zer zan hor aurrekaldean zen eukatena, lagun batek gaina galdetu zidan, zer zan? Alezen aukera veganoa ze izan bida, txaiotearekin edo, soja testurizatu egin baino? Ez. Bueno, izanik esan. Deiteke. Hau, txaiotea da, zautzen ez duzunean zako, gaina, Azkoitiko Antonio Fernándezek, oparitua, eta, Ego Amerikako fruitu bat esan, ez dakit, fruitua barazki moduan erabiltzen da gehiago hemen. Hau da, azkenean, kuia eta kuiatxoen familikoa da, landare hau bada igolaria honek, esaten trepadorak horre direnetakoak, txorienen izan gendun, hemen, oier izan gendunean gure lorezain, ekarri zigun, eta, berarekin ustut, pisto bat egin genuela, gero pureak eiteko ere oso ondo dago, gordinik ere jan daiteke. Kontua, azala plastikoa moduan dela. Nik uste dut, ari direla, ejerzito batzuk egiten azala honekin, txalekoak tiruen kontrakoa. Gogorra da. Oso gogorra, gaina, eman testura plastikoaren antzekoa gogoratzen naiz, ondo zuritu behar zala, eta gero honekin, nik erabili dut, naiz eta gordina jan alda, ni bakarrik egin dut purean, eta pistoan, oso ondo. Eta patata tortilla batin, lehen patata aipatu dudan hortan ere, holako tortilla bateiteko ere interesgarria da, ze zapore gehiegi ez dauka, nahiko neutroa zan. Zaporea da, kuyatxoana edo? Kuyatxoa ze zapore dauka, gehiegi ez dauka kuyatxoa. Baina badauka bere zaporea, sosotxua da, baina badauka... Baina ez dauka hola, esateko, ez zaporea ematen dion, ez dakit, beste zerbait moduan. Ez, nahiko, esan dezagun, neutrua dala. Bai dauzkana da arantzak. Eta nik hemen nago, ze natual hizkuntzan... Ostras, bada, natual hizkuntzan, hango natual hizkuntzan, kuia arantza duna esan nahi du. Zegatik? Berez kuiakin erlazioa bauka. Badauka, bai. Eta egia esan, arantzak nahiko bigunak daude, biguna, batzuk ez, eta saltzen dira, eta nik kaiuan eukala uste nuen, baina ez daukat, eta sardu egiten die. Eta, hemen daukazu produktu interesgarri bat. Gaur egun nik uste dute merkaturen ematen ere ikusi izan duela, hemengo ekoizlearen bat, baita animatu dala, eta esan dagoa, guk txorienen hemen izan genuen, erabili izan genuen, eta, ikusten baduzu ero, animatu zaitezte, hori bai, pasada esan. Hori da. Eta, honek zapore asko, esan dauz zigorrek ez daukala, baina honek bauka bere zapore eta gainera gehiago altxatu bidogu, zementxe dauzkat espezia mexikarrak. Nasketa berezi horiek. Nasketa berezi horrek, fajitak eta iteko erabiltzen dana. Ara eta be, lehen hau,
tomatea botako zau, 200 gramo, ez da horan tomate asko ez da eraman bier. Vale, ez da boloñesa bat. Ez da boloñesa bat, hori da, zuk esadozu. Gero, hori ez, honek egosixak, babarrunak, eta gero jarriko zau. Uen, eta pikantea nun dago? Pikantea hemen batzutan egoten da, baina, a ber, zigor, guk hemen daukau gure jefia. Ez jako asko gustatzen pikantean kontua. Ja. Eta, ni 2025 honetan bere laguna izan nahi dut. Bai, Bai. Baina badota. Horregatik. Bueno, lasai, ez da galduko. Baki, Ez da galduko. Baina, ingotzau, baina, laizter doienez, potxoa bizitza errexaua. Bueno, baina gero, a ber, etxean ez du pikanteri jango. Azken aldi honetan jandezala, pixkat. Bai, ez da. Bueno, egin zan honek, bueno, nola da, txile haragiakin ero ditzen dana, ez? Txile haragiakin, bai, honek normalian pikantia izaten dau. Izaten du, ez? Eta hemen pikantia, aldogu gehitxu espezietan, aldogu tomatean gehitxu, aldogu gero, horako txipotle bat bota, olixo pikante bat, baina egize da, jarari mexikarra da nontan, pikantia onartzen dagoela. Baina, bueno, beti gu flexiblia gara. Gero horra aukera dago, gero, zuk Patri, behar duzu piko de gallo, eroan, oiko da, lagungarri bat, eta azkenean badakizu hori da, bueno, beraien abertzaletasunaren ero esaten dute guarnizioa dala, ez? Azkenen badauka tomatearen gorria, gero piperra, ero martorriak ematen dion berdea, eta gero txuria izaten du, ez? Kipulak ematen duena. Bai, gurea, nik, ez esaten duen, Euskaldunak ere gure ganatu aldugu, eta oiar mokoa deitu, olako bate jarri aldugu, eta gure guarnizio moduan eroan osoikoa da, fajitetan, eta olako burrituetan, eta lagungarri moduan, eta askotan, jaten jute zen, gu Mexikon egon ginenean, normalen katilu baten aldamenean jartzen dizute, eta gehiagi ez da behar, azkena izaten da hori, eta ero, 3 osagai horiek, lima zukua, ero limoi zukua eramaten du beti, olako azioa, orduan behar duguna kipula, eta zerbait esprimitzeko ero behar dugu, eta gatza, oliba botatzen diote batzuk, ez du zetan eraman behar, baina oso ohikoa da lagungarri bada hango jakietan. Ontxe ingo, eta gisa da, italiarrek baukela euren caprese entxalada, ez? Bertako banderiana, hau piko de gallo baukie Mexikon, eta Euskal Herrian ze jarriko zetan. Piper, Gernikako piparra, tomatia. Bueno, a ver, udan izan beharko zen, baina... Egaluza txuritzat kontatzen da? Bai. Zakit. Txuritza, zer, zeintzurian, naparra, venga, bitu, sarrerako batzuk, oi, uda aldean ero holan, pikoteo jartzeko erdian, da hori, zeintzuriak, Gernikako piperra frigituta... Eta atxabaltako entxala tomatia. Hori, tomatia bat. Eta tak, irurak hori, guarnizio perfektua, Atxabaletako izan behar da. Zor mungia inguruan ere oso tomate hona daude, Ja, baina mungiatik bartu Bizkaiatik... Gernikako piperra. Bale, orduan, aukera izango zen, atxabaletako gari, Ibarrako piperrak, frigituta, hola gaina beste testura bilatuko genuke, frigitutako zerbait, gero gordina tomatea mungia inguru hortakoa, zainzurixa naparrak, noski, eta horrek egosita izango zen, eta gero gainetik espeletako piper pixka bat, holan, humoria altzatzeko danoi, broma edo, ez zain broma? Ero piko de gallo guretzako adoptatuko du, Patri, ez da, berdin da. Nik nahiko euskalduna ingot piko de galloa, ze normalian piko de galloa izaten da tomatia, gero tipuleta edo tipula izaten dau, eta gero martorrixa. Baina nik martorrixa aurkitzu ez duten ontan, errexila jartzeko. Hemen, esaten dute izena piko de gallo, ze berezia bada, eta piper berde bat handagola erabiltzen zan hau iteko, eta itxura ba omen daukala, ero oiarraren mokoarena, ero hortik etorri daitekela izena, nik irakurri dudana, hortik etorri daitekela bere izena, ze bestela, zentzu dauka, ez? Piko de gallo. Egongo dia ziur, gauza guztikin bezala, teoria bat baino gehiago, nik entzun dudana hori izan da, eta, agian, badauka, ez? Eta hemen piperra erabiltzen duzunan arabera, egin alduzula edozein piperrekin, baina nahi izan eskero pikante aldera, hemen ere pikante aldera saltzen dituzte, hemen Euskal Herrian gaur egun supermerkatuetan batez ere, eta horrelako Ego Amerikarren dendetan da jalapeñoak eta izaten dituzte konserban, holan ospinetan eta. Urte guztian daukasuna, horrekin ina alduzue, eta horrekin
Bai, horrekin izango zan piko de gallo, oiarra moduan kukurrukuka azteko hori jan ondoren. Gaina horrek bai auki usara puntu pikante eta mina. Horregatik, eta ero, bueno, martorria beharrean, Patrik esan duena, persia botatzen diogu, eta listo, eta gure etxeko limoiak ero bota, ero olako azido puntu bat, ero, eta, bueno, gehi emate esateko hori, lagungarri moduan erabiltzen den zerbait bada, ero, batzuk ensalada moduan ere erabiltzen dela, baina ni goratzen naiz niri asaltzen zidaten, ez? Hau nola jaten da. Bueno, hemen jartzen dizolan pixkat, eta pum, mokadua jaten zu, eta biak nahastuta jaten dituzuta. Venga, zuk kasu juten zaten tokitara, kasu inbara. Egin bida. Bai. Oso ondo. Hemen txenik kasunetan, piper berria ez dutza botako, gero hortan bebai, eskola desberdina bauz, bakizu. Eta guakamolea bezala, batzuk botatzen zara tipula, beste batzuk ez, batzuk tomatia bai, beste batzuk ez, eta piko de gailuen bebai. Batzuk piper salia die, nik pipera ez dutza botako, kasu honetan. Bakarrik tomatia, tipuleta, eta perrexia apurtxo. Bueno, han badauzkate, piko de gaio ezberdinak, hemen hauek apuntatu indituz, dauzkate gauza batzuk, uruapango piko de gaioa. Bai? Uruapan, bertan. Bertako eskualde bat edo izan, ez? Bueno, hone da, kubotxotan, laukitxotan, bueno, normal piko de gaio juten da moden, jikama, ez da izaten jikama, gero angurria, bai, zandia, alegia, zandia darama, laranja, papaya eta luzokerra darama. Hori hona gombida, Bai, kurioso iruditu zai, gaina holan, bueno, badauka freskoa, hori bai, nik uste piko de gaio guztia moduan, zerbait freskoa, eta horrekin, nik esaten dut horretik, lagungarri zerbait pikantean lagungarri moduan ero ondo juten da, eta gaina osasuntxua da. Freskoa da, nik hori proba izan dut mangoakin, proba izan dut mertxikakin, horako piko de gaio desberdinak, baina oinarrixa berdina aukitxau da, tomatia, tipuleta, martorrixa, lima edo espina, eta gero hori, mertxika apurtxo bat, mango apurtxo bat, fruta zapore hori, emoteko. Ezberdina, bueno, ez da, yukatangoa ere, badaukau, yukatangoa daukadana, snipep, deitzen diete, yukatangoari, snipep, Habanako txileak, Habanako piperminak. Ez da, alberten dako orduan proba. Eta larainak zerbitzatzen da, bai, baina hor badauko larainaren gozoarekin jolasten dute, orduan gozoa pixkat jetxi ingo dio, horre, bueno, azidoa. Gozoa baino gehiago azidoa, hori izango zu. Bai, baina gozoa, laraina gozoa da batez ere, laraina zerbait bala ez, takit gozoa da, ez? Niretzako laraina eder bat noiz da. Ez duzu da, holan pixkatu holan bat mikatza da banean, ez da. Laraina da gozo da banean, zatozu, erra dauna laraina hau, ez? Horren nahi jo, hemen, gozoa. Eta bestela, aldamenian, esaten du, pikanteak izer da ondo, jogurren bat, ero esnekiren bat, ero horrek lehuntzen du beti normalean pikantea gure hausa baietan. Hoxe baietz, gure entxalada prest, bai? Eta ontxe, guakamolia, ez? Honek, bueno, baduka bere itxura altzen badoia. Oso ondo. 20 minututxo. Eta ontxe erabiliko aguakateak. Hau da, erreztako uste dut alderik zaiena. Aukeratzea aguakateak ondo dena. Zaiena da, aurkitzia aguakate batzuk puntuan dauzela. Bueno, nik beti gaur egun gogor erosten ditut aguakateak burun jotzen baizue aberi bat itxeko modukoak. Eta gero, etxean gure etxean sagarra beti daude. Orduan, kanpuan, frutan ontzian ero, han usten ditu sagarren ondoan, eta 2-3 egunetan aguakatea normalean, ero astebete asko jota, helduta duten dira. Eta ero juten naiz, nire aguakatea ja nirean, nik ordain ditudanak, ekutzen juten naiz, ez frutaren ibiltzen dira modu ematzokan, erosi, suertatzen bazaizue bat harrapatu eta gogorre, ero bigunegia daola, horrekin, intzazue, gaur ingo duna. Guakamolea. Ero gitartean hartu, pum, hor zapalduta. Edo askotan bebai, helduegia badao, edo badao bigunegia, hori aldozuena bebai da birrindu. Birrindu, jogura apurtxo batekin, limoia apurtxo batekin, eta saltza oso na ataratzen da. Ero txokolate mus zoragarri ataratzen da, aguakate heldu bat, txokolatea kurin pixkatekin urtu iten duzue, birrindu eta alako mus txokolatea izugarri ona ateratzen da, testura ematen diona aguakateak da, izango bazan mus batena, krematxu, zaporean pixka nabaritzen da, ez gehiegi, baina ikusgarri geratzen. Eta hori bai, guakamole batek ondo aukibi dagoena, da aguakatea, baina sardexakin zapalduta. Hau, birrintzen bozue, akabo. Eta laukitxotan moztuta? Laukitxotan moztuta, eta baina apurtxoa zapaldu inbida.
Vale. Eta sardeska nahi eta nahi ez. Sardeska nahi ala nahi ez, hori da. Eta gero beste truko bat niri asko gustatzen gatena, Bai. da oliba olio on bat Bai. erabiltzea. Baina edo zeinek ez du balioko. Noski, ez zigor. Hemen daukat Don Arroniz, gainera sariduna dela. Bai. Hor, erresuma batuan, bitxu, hementxe. Baina politxa botella etiketea, polita, benetan, politxa oso da. polita. Eta, erresuma batuan egon zan olako lehiaketa bat, olive oil deitzen dana. Eta bertan sariduna, aukizauen, urrezko bi domina bat kalitateagatik eta bestia, enbaseagatik. Betxo. Berez, politxa. Eta, da, Arroniz monobaritatia. Bai. Eta hauga, zapore, nik utua mina, Bai. gure errotetan gainera zapadutakoa da, eta hori oso goxua. Naparra eguneko egun beti, gordinik, holan, guakamole batekin, tostada batzukin, entxalada baten, kosinatzeko. Bera bakarri plater batean patri ogi pixatekin. Hori ditu, jatetxe batzutan holan, ataratzen dago ez, oliba olixua, plater baten eta ogi apurtxo bat, eta da... Niri hori pekatu bat iruditzen zait. Munduan dagoen gauzarik onena. Pekatua? Fagu zaiatiz, bete egiten aizelako jaten hasi baino lehenago. Gertatzen da. Bai, niri, munduko gauza onenetarako da oliba olio on bat, gatz pixkatekin eta ogi on bat alda benian. Eta hori, Euskal Herrian zorionez badaukago hemen Nafarroan, baina ohitura badago hemendik kanpora, Grezian da juten masada, eta ohitura daukate, olako platertxo bat ateratzea, eta azten za, eta ja konturatu orduko, ezagit, 3 ogi pusketa jan dituzu, 2 platerkada olioa, eta ja, Pixa egiten dago apurtxo bat. Pixa, osasuntxua da, eta hori nahi eta nahi ez gure gorputzak behar duen. Bai, bihar daut. Hemen txorduan, guacamole itxeko, oliba olio on bat, aguakate ona bebai, lima zuku apurtxo bat, hemen, zitriko bat, azkenean hau hori, laranja, limoia, ospina, azkenean gura duguna, holako bota, gero, hau botako txaba apurtxo bat, bai, hor berzio daude, ez? Kipula morea batzuk gero kipula botatzen diote, eta tomatea ere laukitan ere badaude batzutan, ez? Hori da, azkenean bertzio desberdina da, guk, etxean daukogunak, tomatia gazta oin jogu piko de gaiuan, baina... Ni neuk etxean ez dio tomateri botatzen, ez da kipulaik ere, nik, zuk esan duzun, bakarrik egiten dudana, lima, etxean limoia izaten du normalean, limoia eta aguakatea bera bakarrik, ez zer gehiago ez, eta hori saltzeko, gure etxean niko, hasi dago itura, etxean etorri zan, eta geratzeko etorri zan. Zure umie ditutzen tostada osasuntxo, ez? Gozari osasuntxo. Badauzkagu, bizio gozariak ere, batzutan, olako, gaietak, ero magdalenak, ero jaten ditu, oiek ere, baina, txandaka juten gara. Ikastola, gure eskolan ere badaukate, Amaiketakoa eramaten dituzten, amaiketakoa eramateko, egunero daukate, eta astean egun batzut, nahi eta nahi ez, ez da, 2 egunetan ero, fruta ero, esan dezagun, amaiketako osasuntxo eraman behar da. Hau, etxean, normalean nik esan dezakegu, fruta eramaten dutela, txikia baina zida, ospinetako luzokerrak eramaten. Bai. Engantxauta dau, eta ni gaina, noiz ez zan, Gabonetan, ero, badakit, Gabonetako porra baino lehenago izan zuten, txikia, judo deitzen diote, baina ez dakit, han ibiltzen dira gehiago txiribueltaka eta judo gutxi egiten du, baina, eskola badauka aukera bat horri, judo egiten dutena, arratzaldetan, eta horri zuten, azken egunean, beraien irakasleak eraman zituen zerbait pikatzeko, eta tartean, antza ikusten danez, zan honek potoak, dauzkatenak kipulak, olibak eta luzokerrak. Eta guztaren jakon. Claro, oliba banekin lehen gustatzen dut. Aita ni gurot ospinetako luzokerra zegoza, honek, baina berdea, zuriak ez, zuri borobilak ez. Horrek, kipula. Horrek ez. Zeboietatxua. Azeitunak eta horrek pepinilloak, pepinilloa. Venga, oin. Baina gauero, pote hartzen dau, eta biru, jaten ditu, eta uste maio pote osoa. Eta besteak nausiak ez dut, ez du kusi nahi. Bitxu, gauza batzuk deskubritzen dira, ez? Gauza batzuk txorieneko errezetak ikusten, beste gauza batzuk ikastolan, jatetxietan. Azkenean, guk hemendik beti bultzatzen dugu, liburuak irakurtzea, jatetxea da juetia, lagunen etxera juetia, holan deskubritzen dira, zapore berrixak, errezeta desberdinak, eta goxo-goxua. Ez dakit hau, etxean ingo zuen, nik gomendatzen dut zuet, pila bat, ze goxua ataratzen da, bete garixa hor daukau, bataterreak laban, baina... Azpiko laban sartu ditu. Doraemon
Doraemonen poltsikoan. Vale. Eta bitu, hau izango da gero, kontzeptua ontsa egingo duguna. Hau, erditxik zabaldu. Vale. Hola, txa. Hemen alduguna dain, holaxe. Hau bete, honekin eta gaztakin. Vale. Eta berriz laberatu 5 minutu, hori gazta urtzeko. Aha. Eta listo, hemen horako betxu. Ingo aragisa. Ba, ikusten da hori, ondo egin da dola. Bai, bigun-biguntxo dao. Vale. Mea gero, horrekin nahazteko. Vale. Goxo. Hemen, bueno, ez dakit, pentsatzen hau, Hola, bai. neiteko beste aragi atara eta txikitu eta bertan bota ere, inalko zan, eta gero katiluetan, azala erabili ez duen antzako nahi oinarri moduan ero, aukera bat egongo zan, ez, baita? Egongo zan, bai. Bai, hor, bueno, iten da olakoetan, ez, patata beteak eta direnean olako kuiatxoekin, eiten da baita hartu aragia, eta itxasontzi erdi, hola, itxasontzi bezala utzi, eta ero, bueno, bere barrenak erabili betegarrirako azkenean guk hemen jaten dugunean dena hemen asmoa izango da koiararekin sartzea eta goiko, ez, betegarri hori gehi bere aragia jatea, ez? Da hor, bueno, kontutan izan goikoa pikante erabiliko genuke, bueno, batata gozoa bada, ez? Eta hor, bueno, kontraste izango genuke, gero gaztaren gazia eta, bueno, ni hemen Hasiren, ni txistua hemen, Dario da. Bueno, ikusiko uselan geratzen da. Emozionatu jenaz. Labara doia eta bueltan etorriko gara, hau jatera, gure bi entxaladak. Oso ondo. Bueno, honek 5 minututan, egin jau bere lana. Zala, gazta urtzia, apurtxoa temperatura hartzia. Koloretsua geratu da, Bai, geratu da, eta ontsa geixo geratuko da. Zer bota geratu? Vale. Karoa. Guarnizio bat. Eta hu pertsonako, Oitxe galdetu behar nizuen hori. Haundisa, gozez ikusten dutzut eta. Bai, hori dana? Ez duzu gaten. Hau dana? Bai. Padre, horpioa dago, Arroz apurtxo bai aldamenian. Oixe, hidrato gehiago pixkatolan. Lagungarri bezala. Ez, baina, bueno, egia da, holako lagungarri modu, ensalada zerbait harinagoa ero, bueno, kalterik ez. Hori da, eta hemen txolako. Koieradatxo bat. Guakamolea? Guakamole. Yukatango guakamolia dau? Hau ez, hau tradizionala da. Tradizionala, bale. Eta hemen txo, tomata entxalatxo bat, apurtxo bat, aragisa eta orekatzeko. Hala geratzen da, gure plater kombinatu hau. Faltuta gero, broma gutxi. Batatak, aragiakin. Eta honek pitxatzen dago, Zein ez dut? Hau gero lako bizep batzuk egiteko. Zein ez zizu, bai. Eta hau, zela. Hau, ordan berez da, batata pixkat hartu. Hori da, betxu, hemen hartzen dugu, batata, gazta. Eta aragisa eta gero, guakamole apurtxo bat. Ez zaite, niri guakamole bat dago tokiri izan. Betxu, nik hemen danetate sartu dut. Oso ona. Oso osua, oso asuntxua, koloretsua, eta originala. Bai. Eta, bueno, basasoikoa dan zer, bueno, tomatia hor. Baina, bueno, nahi dut esan. Kontxerbakoak ime bai, eneik, Eta zuria bai urte osokoa dela, ez? Nire urte osokoa. Eta hori bai, hau be astuna, Atzo horreatu nizuen bezala, gaurko errezeta egia esan, errezeta tradizionaletan ero ondo jungo zan, eta, entrekota o azpizuna piper beltzerara ero roqueforrerara, ze hori lehen jatetxe ia denetan egoten zan, bi aukera horiek, zer zenuen behar holan osai ezberdinik, gure sukaldarizako klasiko handi bada, eta gaurkoan, txorienen ekarri zuegu, olako sarrerako harin bat eta gero. Lekua geratzen danez. Hori da. Hauxe ingo du. Eta nola ingo duen? Horrela. Zartagi bat zubizian jarri eta entrekota gatzez eta piper beltzez ondu ondoren hor gorrituko du. Aluminio paperarekin bildu eta utzi. Tipulatxa botako dugu gurinarekin zartai berdinean, piper beltza ale batzuk, gero ziapea gehituko dugu, pixka bat erregozi, patxarrarekin erre eta ero esne gaina botako dugu. Saltzari salda pixka bat gehitu eta gorde. Patata batzuk frigituko ditugu eta ero zerbitzatu gure entrekota saltzarekin eta patata frigituekin lagunduta.
Orduan, bueno, hoxe, patata frijitu batzuk hemen dauzkat erregozita, potxatu inditut, hauek jatetxetan egiten da moduen, hemen olioa bero daukat, eta ero momentuan gorritza izango da, eta hemen sartakin bat zu bizian, nik jatetxe baten egoen, non piperbeltzaleak apurtu iten genituen, eta gero gainetik, piperbeltz pila batekin, pasatzen genuen entrekota o azpizuna, biak izaten ziren. Baina, bueno, gaur egun nik uste dut piperbeltza da, holan gainetik botata, bai. Naiz eta batzuk esaten duten piperbeltza horrela erreiten dala, baina sartaien bota eskero. Bai. Nik beti izan dut horrela. Agian arrazoi izango, baina ez dakit. Geixo gustatzen gatela piperbeltze erara roquefort gaztakin baino, zebetudan roquefort gaztakin igertza dutena da zaporia estaltzen dauela, ez? Goxua da. Ba, roquefort zaporea da. Da, azkenean gazta zaporia, eta honekin egisa da, aldozula apreziatu aragixan zaporia be. Bai. Egisa da saltzak pixua aukala, eta aukala presentzia pila bat, baina bai, bueno, aragixan zaporia hor geratzen da. Bai, eta behin, eiten baduzue, era honetan, ero bestera, saltzarekin erdia estali bakarrik, ero iskinate zelek garai batean bebatzu bat zeuden, hartu eta ero saltzan bertan sartzen zutela, eta dana saltzarekin estalita zerbitzatzen zuten. Ni hortan naiz, saltza iskina batean, egia da eskatu baduzu, horrela, da gustatzen zaizuelako, eta nahi duzulako saltzarekin. Baina bestera nik aukeran, pixka bat busti, saltzarekin, iskina bat erdi bat, eta besta aldamenean, gero norberak nahi beste, o nahi ala, juteko botatzen. Bestela, gehiagi iruditzen zaite, da zuk esan dagoa, roqueforrera ja da, eguneko un rekofra. Eta beste zerrez. Rekoforra aragi apurtxo batekin. Bai, eta hor, bueno, nabaritzen zen, aragia hona bazan, xamurra zegoela ez, baina zaporea, bueno, hau da, garai batetako, ez da izu, ospinakin atatzen zen arraia eta hori, garai batean zan, zapore, gozua, ero guri hori geratu zaigu, baina bazan baita ere arraia ja, etzanean horren freskoa estaltzeko gauzatzuk, ospina balio zigun, eta hontan, rokoforra baita ere, ero badago hori, esaerazara erderazkoa dela gaztarekin sartu dizute, hori izaten dela, lehen jentea, ardo bila juten zanean, ardoa pixat, ospindua zeukatenean, aurrena gazta ematen zioten, eta gero, bueno, ematen zioten porraten edozein ardo, eta berdin zan, zer zan. Eta ondo sartzen da beti. Hori truko, haundia ondixan. Bueno, entrekota, berez, entrekot, hitz frantzesetik dator, eta euskaraz itzulita izango zen, saietxen artean. Ze, azkenean, bueno, entrekota da, aragi pieza bat, txuletan leku berdinatik ataratzen dana, baina desberdintasuna bakarra da, azurrik ez daukala, eta txuletak baukala. Orduan hori izango da desberdintasuna, baina aragisa berez, berdina da, txuletan, ezurra hemen jungo zan. Azkenean da, xolomoan, eta hemen ezurra hemen jungo zan, da, bueno, hor, bueno, esaten da, ez, zapore gehiago, txuletak igual horre zurrakin da beti ematen dio. Baina, bueno, nik bat edo beste aragi ona bada, biak onak. Hala ere, ni txuleta zurrakin jolasten ibiltzeko ban naiz, Ni entreko salianaz. Bueno, bixa gutaten gaten, ez da aukeratu bihar. Ez. Hori da, Eta gero txuletoian arteko desberdintasuna argi da. Tamaina. Izenak ematen dozu pista bat, ez? Zanien izatek, gu txuletoiak ez ginen izango. Gu arkume txuletiak igual. Baina, bueno. Hemen bada, txuleta pare bat, txuletoiak bai. Bai. Danetik daukau txorienen, danetik daukau txerri txuletak ere dauzkagu, eta txuleta kontua dauzkagu. Hori da. Zagardote gixeran beti txuletoia. Beti haundixa dana. Bueno. Azkenean elkar banatzeko eta izaten dana, ez? Zau zen bat lagunetkoa, ez? Bi pertsonako izaten bada horre fina moztuko ez, ez? Bueno, gozian arabera izango da, ze bi pertsona, tamaia desberdinetakoak eta bai pertsona badauz. Nire lagun bate dauka teoria. Esan. 12 lagun zaete kuadrilla. Bai. 12ko mai bat hartu beharrean, bai? 3 mai laukoak. Geroan zagardotegian batuko zarete. Janari gehiago bat aratzen zuela. Janari gehiago jaten da, haren teoria, berak hartuta, hola nintzen, bai zera. Ez ez, la hosta, baietz hori horrela dalat ez da izera. Nire uste apalean, ez. Bakizu, eskontzan, batek ez dauztala. Aber zen maixetan jartze oztasun, jarri asko, jende batzukin asko ez tabela jaten, holan euren soberakinak bai nik jango itxut. Bai, zera, hori izan izan? Eta nik izan, gauziak platera ataratzen die, eskontzetan eta ez da elkarbanatzeko egoten. Horregunez, baina, bueno, ondoko espadu nahi, beti galdetu aldizu. Ez duzu jango, ez dizu galdetu puntua. Eta gaina gaur egun eskontzetan errepikatzeko aukeri bai emototzue. Ez da gira, azpizuna eta. Beraz, baina, bueno, jendia galdetzen dago, jendia egin nunbetxe doienen jatera gustatzen gako errepikatzea edo aukitzea.
Ontsi hori jartu dut. Entrekota inda gero, hemen aukera dago, nik holan gustatzen zai gehiago egitea, gero hemen mantentzen dut, bestela labeak piztuta geneukan hor golpeat horrek emango ez dago dugu. itxen gehiago egostia barrutik? Ez, sukuak eta mantentzia, komeni da, entreko azpizuna, oiaskua eta olako gauzak, zerbait erretzen duzunean, pausatzen utzi behar da pixkat. Oia gorra berdin da, labean ero horrela erretzen duzunean, pixkat utzi behar da pausatzen. Gurina, esan dakoa, hemen helduzue beste sartagin batean, baina nik uste sustantzia hemen dagoela. Tipulatxa, erderaz, txalota, espadokazue, baratxuri atal erdi bat, eta kipula erriero botazazue. Hemen, hau pixkat erregosten jungo gara, eta gero botako duguna da, piper beltzaleak, azkenien piper beltzalea da. Hauek osorik, gero koskaitekoan, tak, sorpresa harrapatzeko bategon bat, eta gero, patxarrarekin, bustiko, ziapean unitzi dut eben, hemen dago. Ziapeko jarakada bat, ze ona. eta ziapea aukeran da, ni ziapeakin gustatzen zitzen, koiarakada txiki bat, eta hau, venga, nazte da hemen. Argi da guk, entrekota, txuletak eta olakoak, itxaitxigula txingarretan, itxaitxigula plantxan, batzuk laberatuta edo barbakoan edo olako baten bai, baina nik inoiz ez dutena ikusi. Baina hori egia izango da, Gaurko gidoia irakurri arte da, txigorgailuan eitxia. Hau da, ogia txigortzekoa erabiltzen duena holan palankak bera jaisten dana. Tostadoria betikoa. Hori da, hor, entrekota hor sartu. Ez, baina ez que ez da sartu, Da, ez, bi aukera, sartu jartzea. ero gainean, bi aukera jartzen den, bi aukera esate ditu. Sartu ero gainean jarrita. Eta garbiagoa omen dala. A ber, gero ezara gai izango hor, ogia sartzeko. Ero, bueno, ogia aterakora zoragarria, gero. Eta hori gero garbitzeko, eta, bueno, pentsat, azkenean, interneten bai, azken bola da honetan, viralak eitzen den biditxuak eta azkenean bakoitzak, ez da baitzakirik, ez? Jendeak eitxe ditu, edo zein, olako desastre, gero erreprodukzio asko izateko, da jendeak bata pasateko. Zutaz hitz egiteko. Baina ez dakit, benetan jendeak hori ingo dauen, ze gero, beste argazki bat ikusi eta artikulo berdinean, nun agertzen da nolako celebrity bat, emakume bat, bai. Plantxa batekin, ez da plantxa kosinatzekoa, plantxa erropa, ximurrak entzekoak, da hor irugiarra eitzen. Bai. Hortan. Bero dauela plantxa eta, bueno, aprobetxatzeko, erropa putxo garbilu da, gero, alkondara txuri bat, da berdinaken, Bireli argazkia ikusita, nik ikustena agertzen da horrela plantxarekin, eta irugiarra lehenago inda jarriko zioten, han. Nik onartzen dut, hotel batean, egin nuela, olako, zan da, maiko argi horrekin, nola dut, lanpara, gero horre maikoakin, bajo nintzen, da, eskatekin zitan neukan, da, maletan kamiseta pixkat tximurtuta. Eta bombilla bero da hola, egia da, plantxa moduan, balio du. Bombilla zapalo hietako bat. Zerako trukuak, bombilla, eta, bueno, ez dut, ustalkondaragatik ligatu nuela berarekin, baina, bueno, bintzat lizu junitzen. Nien, zer esango da ba. Bale, neskiak esotzen ikusi, pentsatzen ari inzinula ba. Esotzen ikusi, pero hori, bai, zera, ez. Erakusteko bajo, ze errekurtsoa euskan gizon honek. Ez, hori ez. Hemen pixkat erregozi zaigunean, patxarra bota diot, flanbeatu alda, ero ez? Guk ez du flanbeatu, bestela zua gora eta goikuak erriten dira. Eta, esan dakoa, garai batetako errezeta guztiaren moduan, esne gaina, klasiko handi bat, eta salda pixkat botako diogu. Gatza. Pixkat, eta beste piper beltz. Buelta pare bat. Bien bitartean, hemen sartaia topera jarri dut, eta patatak egiten jungo naiz. Eta hau utziko dut murrizten, gure saltza. Hau hemen. Saltza ona. Hau, murrizten, lo ditu arte, eta bien bitartean patatak egiten, no? Oso ondo. Eta izango da gorritu bat emotia, ez? Bai, hauek ja daude, hauekin ditut, bueno, jatetxetan egiten dena. Sartaia, zu basuan, baratxuri atala ezin du falta, sekula, beti izan behar du hor. Eta hauek, bueno, hemen, frigitu bat emango diet, honi, hemen, estutu aldi bat, berotu bat, eta ero ingo duna entreko da, xerratan jarrita holan platerian, saltza aldamenean, eta patata batzuk, bueno, ontsi gatoz, honek ez dauka misteriok. Ale ba. Hori da puntua, ez? Etako perfektua. Baina, hemen atzamarra sartzen da, eta epela egon behar du. Espadago epela, labean golpe bat, ero mikroin labean, segundu gutxi batzuk. Olako pekatuak etxiarako danean, egin aldira,
Hori jatitxe batek esan zauen, eta txuletian dago da zein da zure trukua eta mikrobain labin puntu bat. Hori txuleta oskaiutik atara dauzu. Normalean txuletak izan behar dira ordu batzu lehenago kanpoan aterata. Baina bestela, atara baduzu gabe geratu zara, ematea olako segundua barrutik berotzeko, punto. Eta nik hemen gomendatzen dudana da, saltza erdian, erdi bat, dena ez, eta gero saltzarekin batera zerbitzatu. Eta hori izango zen gure entregota piper beltz erara. Entregota, azpizuna, txuletakin ezek gututzen, baina azkenean berdina da, ez? Ze zati aukeratuko? Eskuekin jan behar du? Bai, ez? Patricia, bide jentea dagoela begira. Barkatu. Mesedez. Azkenean, etxia moduan sentitzen da, Ja, baina ez dakit zarrizkatan, noizian behin. Gero ja esaten den Alberto Kameratik Mosto. kanpo. Bai, hemen, ala ere, kontutan euki, hemen, ligamentua, hau tendoia ere hor daukagula, hori marruskatzeko koskaiteko gorra ba. Bai. Hori netzako, eskerrik asko. Bai, saltzaekin probatu behar da. Bai, probatu dira. Eta ero nahi izan ezkero, patata, ero batata. Saltza zemuz. Suabe dago, ez? Oso goxua, saltzan zaporia, baina bai, aragixen zaporia eta oso ona. Bai, ez? Patataken lagungarri perfektua, eta bixar, astia bukatzeko... Nik klasiko haundinetako bat ekarren. Bai, klasiko zatoz aste honetan zu. Era bat, klasiko tutan hau. Adina izango da. Bani, Italia aldera, olako aperitibo desberdin bat. Izan, agur. Bihar arte.